Eta hemen gaude ostera bekarrika dendan, lehen ez dugu ondarru topatu hemen, eta kalien topatu dugu. Eta, bueno, galdetu behar genion, ea nola doan aurtengo salmenta, eta gainera hor bere atzean ikusten dan kamiseta arrakastaz saldu dala entzun izan dut, eta, bueno, zer, arrakastaz saldu da kamiseta ondarru. Ba bai, salmenta oso ongi izan da, harritu gaitu, etorri zen garakotazio eta lagunak eskaintza honekin, eta eskaintu zigun, pentsatu genuen, irudi oso polita, Iruñarako Eskolarreko ona zela, eta orduan, hona aposto egin genuen, eta, bueno, pentsatzen genuen asko gehiago saldu izan dugu, eta gainera, gehiago eskatu behar izan dugun arrakasta aurre egiteko. Oso ondo, eta, bueno, espero dugu jarraituko duzuela saldu eta saldu, San Fermine hauetan, eta alba da ondoren ere bai, eta dana dela ondarru, arratsaldeko ordubiak dira, eta entzun dut gaur luze joan dela, gaua. Ba bai, gaua luze izan da bai. 8etan oberatu gara gutxi gara bera. Entzorra ikustera, entzorra ikusita gero ailegatu gara itxera. San Ferminako ixe dira lagun. Despistatzen zara, etorri dira ondarroko lagunak, atura bat, daudakin, gauen Iruña erakusten ebili nahi, Iruñan turistikoa. Oso ondo, ondo jarraitu dezala guztiak. Eskerrik asko ondarru.